Arratsaldeon. Juan Uribe Alberdi, Dominga Estancona Retolaza, Edita Gómez Pereira, Juan Gallastegi Duña Beitia, Pilar Uribe Solagaiztua eta Iñaki Gorritxategi Alberdi entzun ditugu. Orain dela, 98 urte 1997ko martxoaren 31an bizi izandakoak gogoratzea garrantzitsua da. Gertatu zena gogoratuta ez dugulako ahaztuko. Gerediaga elkartean lan hori egiten dabiltza aspaldi eta ez dira bakarrak. Elkarte, norbanako eta erakunde asko dira gerra zibilean zer gertatu zen ikertzen eta zabaltzen ari direnak. Hamarkada luzea egin zuen esaterako Durango 1996 elkarteak lekukotzak jasotzen. 150tik gora. Eta guztiak garaia atarian ikusi daitezke. Orain ikusi ditugunak bezala. Gerediaga elkarteak eta Durango 1996 elkarteak lanean jarraitzen dute lekukotzak jasotzen. Garai atarian aldian argitaratzen joango dira berriak. Eta Durangoko ez gainera, Durangaldeko beste herri batzuetako elkarte memorialistekin elkarlanean joango dira aberazten Durangaldeko memoria historikoaren erreferentzia izan nahi duen atari hori. Hor nabarmentzen dira Elorrioko Laumunarrieta, Zaldibarko Kastet elkartea eta Otxandioko Handikona 1996. Lekukotza horiei guztiei esker, dakigu gerra zibilean gure aititxe eta mamak jasan behar izan zutena. Lekukotzitatik tiraka egindako ikerketek jakindakoa zabaldu eta ezagutzera emateko balio baitigute. Orain dela 25 urte, gainera, martxoaren 31an, bonbardaketa jasan eta batez ere bizia galdu zutenei, honako omenaldia egiten hasi ziren Kiskitin dantza taldea, Berbaro elkartea eta Gerediaga elkartea. Sufrimendu itzela eta ondorengo goze eta egoera negargarria ahaztu da. Egoera horretan, garai horretako durangarrek, Durango gaur egun ezagutzen dugun moduan altzatu zuten, eta bonbardaketa bizi ez genuenok gogoratu egin behar dugu. Bonbardaketa bera eta ondorengo orduak ahaztu egin dituzte askok, naiz eta dena apurtu zuen haize handi eta beroa denek gogoratu. Hori esaten zuen besteak beste, Jon Irazabal Gerediaga elkarteko kideak. Gogoratu. Hori da berba klabea. Hitzez, irudiz eta kantuz egingo dugu gaur ere. Ander Erzilla eta Xabier Amorizarekin kantuz gogoratuko dugu 1997ko martxoak 31. Azken urteetan, ekitaldi honetan musikari eta musika talde askok bere egin dute kantua, baina jatorrizko bertsioa Anderrena eta Xabierrena da. Pantailan kantuaren letra irakurtzeko aukera izango duzue eta bakoitzak alduen heinean kantuari jarraitzeko gonbitea luzatzen dizuet. Arratsaldeon, 25. eida da jai hau edo ekitaldi hau egiten hasi ginena. Da, orain kantatuko dugun kanta eta bertsoak orduan lehenengoz kantatu genduzan. Eta 25 urtien, urtero hemen egun zarinok, zeu ikasiko zen duen kanti pixkat. Orduan gu kanteko dugu, baina zuek hor irakurriko duzuena, badakizue kantau bilur barek. Martiko hilak 31 eguna den zabaletan, Durangotarrok itxartu ginen kanpaien dei zabalberan. Mamutzar batzuk agertu zidan Elorrion zeharretan, goiko zeruak jarri ginduzan inpernuaren zarretan.
Guruziagak jasango eban, zuzkotan barra talenen. Eskerrezkuma azan triskantza, geltokiraino ondoren. Altzamentua zer izango zan, laster jakin gendun hemen. Berrendikora hilda herria, txikituta itxieben, itxieben. Barren kaleta, goien kaletik, geltokiraino ondoren. Arratzaldean barriro esan, hilaketa hautza baino. Frontoia zabor eskurdiketan, zuak gero arte dino. Alango beste ekitaldi bat, falta genduan ondino, ondino. Franco kagindu, molak birrindu, Hitlerrentzako pilakon. Tromperri maite ongi zuberte, mortala etorriakon. Oi Picassoren zezentzarroni, gaurbe ondino nun nagon. Gernikan fama zelan gailurtu, ikasi euan Durangon. Oi Picassoren zezentzarroni, gaurbe ondino nun nagon. Gernikan fama zelan gailurtu, ikasi euan Durangon.